astelena, eta kirolari handi bat daukagu gaur, eta gainera, bueno, tamalez bere agurrarekin etorriko gara, ero, bueno, bere historiarekin. Koteto, eskurra, hartzaldeon. Atxikaixo, atxaldeon. Joseren semea. Bai, Joseren semea. Zenbat aldiz haitu duzu hori, koteto? Hoi pila da frontonin erabat, ez? Ni beti sartu nintzekidan frontonin beti, Joseren semea. Joseren semea, nehatxa pelotari izan du zen. Bai, baina remonteakin etzeko ez ikusik, ez? Ez, baina asko gustatzen zaion. Eta asko entortzen zen galarretara, eta beti ibiltzen zen hemen Gipuzko alden. Bai. Eta asko etortzen zen lehen garai baten posibiltzen zen astelenetan Tolosan, eta gero ostegunetan eta asteartean bat ziren partido baita hemen, eta asko etortzen zen, eta gustoko bazun. Eta bueno, ni txikitatik asko etorri naiz berekin galarretara. Eta hor lortu zen gero, Koteto lortu zuen izatea, bera, zuraitxe izatea Kotete horren aitza? Aitza, semia pixka famatu. Bueno, Koteto, zure tokia egin duzu, onartu behar duzu. Bai, nik nire tokia egin dut, baina, bueno, pena, urte pasatzen die eta aita oso gaztea hil zen, eta pena horrekin giltu naiz, ez? Pixkotola zenbat disfrutatuko zuen haren nire karrerakin, ez? Be, bueno, gauza horrela die, horrela etorri die, eta, bueno, gilituko gara ni Josien semia naizela, ez? Oso, no, ba, hause da gure gaurko gonbidatua, larun batean bere azkenengo partida profesional ezan ezagungo du, ez? Zegero, suposatzen du frontoira jarrituko duzula joten. Bai, gu beti hor bizitza erdia baino puskaz gehiago pasatu du frontonin. Segituko du etortzen eta gu badu afizioa, badu laguna, badu gure ambientea hor frontonin barrenin. Baina, bueno, pelota kantxara ez nahi sartuko, baina, bueno, kanpoan ikustu dut segituko naizela etortzen eta disfrutatzen, ez? Hori kontatuko dugu. Sekreto iberikoa, barazki tempura eta batata aparrarekin. Eta hau ez da errezetan nire, hau, bueno, lehenguzo noena, Titi... Bai, Titi ostatua, honezte ben. Lehen guzu. Ba, bello, beraien pintxo bat da, eta omenaldi bat olan eta agur bat bialdu nahi genien, eta eskerrak, gurekin nirekin batez ere pazientzia handia izan dutela, ze bialdu dute e-mail baten, errezeta guztian nola egin. Eta osagaiak hemen dauzkagu, esan dakoa, ingo du tempura bat, hortarako behar duguna da, bere gainean jarri dute, tempura egiten da batzutan, irina, arrautza erabiltzen da, eta beti likido hotz bat, baina beraiek egiten dute arrautza gabe, orduan erabiliko duguna garakardoa, ze apardun likido batekin hobeto ataratzen da, bestela ur gazdun erabili aldugu, eta irina. Tempura bat ondatatzeko oso garrantzitsua hotza egotea. Nik hau izozgailuan izan dut oin arte, eta dago benetan erateko hotzegia, baina tempuran egiteko oso ondo. Oin martxan jarriko duguna da, batata daukat. Hau, aluminio paperean jarriko dugu, hemen daukadala. 200 gradutan labea, ordutxo bat gutxi gora behera. Eta geratuko zaigu barrutik egosita, eta honekin ninko duguna da gero nahastuko dugu. Hemen daukadan gurina, esnegaina eta barazki saldarekin birrindu, iragazi, sifoian sartu, epel mantenduko dugu, eta par bat. Horre, izango da gure puntu sofistikatu da gaur. Eta bestaldetik oin martxan jarriko dut, Pedro Ximenez, Pedro Ximenez ardo bat dela, saltza batekin, saltza. Ingo duguna murrizketa bat, jarriko dut hemen ardoa irakiten, erdira ero ja murrizten digunean, artoirin findua hor daukat, eta esne gaina, eta horrekin emango diogu gorputz pixkat, eta laranja sukuakin, kuriosoa da, hori ikusait, laranja sukua erabiliko dugu artoirin findua nahasteko, eta horrekin izango da gure saltza. Orduan gero bakarri hemen sekretu daukagu, beraiek, onartu behar daukat, luma iberikoarekin egiten dute errezeta hau, luma iberiko ez dut inun aurkitu, ibili naiz bilatzen, arategietan da, zaten ziaten bakarriz eskatuta egoten dela, baina bueno, gu sekretu ibiliko dugu, eta sekretu oso goxua da. Bale, hori esan da. Badugu nivela danez den, Kristona, pintxoa benetan hau oso landua eta itxura bentsat oso nauka. Ni, gaina, Jaione gure lankideak esan zian, igual bigarren errezeta ingo titikoa, ze berakan egonda dagoela, inoiz jaten, eta oso ondo jaten dela. Han Titi ostatua oso famatu da, ez? Eta badu barra bat pintxona Donostia ematen du. Bai, tiki da, baina bere barra espetakularra da. Gu gaur, hobena beraiek etortzea izango zen, baina, gu omenaldi txiki bat ingo dio hemendik, seguro beraiek ere larun batean egongo diola, zure agurrean. Bai. Hainbat arpegia ikusiko dituzu horre. Pilo bat.
Galarret ez dakit beteko dan, baina hurbil ibiliko da. Lako egun berezi batean ikusten jendea gertu batuko dala galarretara, ez? Bai, hor ikusten da, ezan nolezten baita tabernatan badire sarrera saltzeko eta egon dire. Eta bai, nik uste jende asko ondo dela. Eta, bueno, poza bat izango da, ez? Holako frontoia ikusita bete-betia, aurre emateko, pues, bueno, ni eskertzekoa da. Eta, bueno, abel gozatzen dugun deno elkarregin, eta gustora pasatzen dugun, bukatzen dugun ongi eguna, eta parranda pixka botatzen dugun, eta hola amaitzen dugu dena, ez? Bueno, pausu batzuk aurreatu ditugu. Hemen induguna lurrundu indugu erdira xerez perroximeneza, gero esnaina bota diogu eta loditu pixkat maizenakin. Bestaldetik, hartu du hortik batata, kendu azala, birrindu ondo, esnegainakin eta saldakin, gero piper beltza eta iragazin dugu, ondo birrindu ondoren iragazi, hemen daukagu. Eta oin gaza sartuko diogu, beste pare bat karga gazanak, eta ero mandanduko dugu horre pela azkenean berua jateko. Eta bestaldetik olioa hor daukagu, hemen ingo duguna oin da tempura ore bat, o krema bat. Bizartuko izkio bat, espada. Eta listo. Eta gero izango da, tempura itea, momentuan ingo du sartaian gero gure sekretua, eta jatera.